Egatxe gara 25 urte sortu zen, Euskal Idatien batetik. Baina hori pare bat urte inguru edo ja zuzendaritza batzordeak ikusi zen bazala ordua pixkat aldatzeko. Etapa bat itxi zala, egatxe bilbidea, 25 urteetako bilbidea bete zabala nolabait izateko. Eta pixkat tokatzen zala beste modu bat, beste formatu bat, edukia beste modu batera landuko zaban aldizkari bat ateratzea. Zergatik, pixkat euskal literatura kalera ere ateratzeko. Zein arteko egatxe igual gehiago egon da barrura begira. Bazkideri banatu zaie, liburutegietan eta egon da, kulturetxeetan. Baina bagenukan behar bat edo nahi bat kalera ere ateratzeko. Edozein lekutan, posible bada, edozein konsultatan, inkluso, beste aldizkari batzun artean, euskal literaturari buruzko aldizkari bat ere egoteko. Eta gainera nire dion, edukiari ez ezik, itxurari ere, formatuari ere, bere garrantzia eman. Begietatik ere sartuko zen produktu bat, argazki ederrekin, papelon batekin, tratamentua, gauza kontatzeko modua bere ere izatea, pixka, erakargarria ez? Ez astuna, baizik eta harina eta barrura sartzeko tentazio hori sortuko zabana. Jarri ginen Lander Garrokin harremanetan, Lander oso kontentua darako, idazlea da, gaztaria da, gazkilaria da, diseinu kontuetan ere, gauza bak izki, zirikatzaia bada. Polemika ere, igual ez dakit nahi eta nahi gabe, baina bere onduan askotan hor da, nahi gabe. Eta pentsa genuen oso pertsona proposa zala guk nahi genuen egatx berritu hori martxan jartzeko. Azaletik hasita, ikusten duzuen, uste gure azalak bi gauza adierazten dituela. Batetik adierazten du intentzioaren ikuspegitik plastikotasun bat eta irreverentzia bat. Eta ustez, bi gauzarik importantea dira, alegia estetikoki eta plastikoki geure literatura eta baita geure kultura ere egotea 21. Mendeari begira, hori importantea da, eta bestalde batetik baita ere irreverente izatea, ez? Nik sentimendu daukat beti, bai literatura eta kultura biak izaten direla oso, ez da egin nazan ez, itxin, zorrun, izu, erabe, oso egoten garela beti gure kanpotikan jartzen zezkigun limitea baino gehiago, gure buruari limitea jartzen, eta iruditzen zait gure kultura izan behar badu, eta izango da, izan behar badu, izan behar duela, behintzat bere buruari limitea jarri gabe, eta jarri zaizkigu limitak izan dituzela jarri zaizkigolako, eta ez gure buruari jarri dizkigolako, ez? Eta horren bestez, portada honek esan nahi berezia dauka, ez da? Zeren eta gertzen da mutil bat, berez aldizkarien barruan dagoena, ez da argazki bat isolatua. Agertzen da berez agertuko ez litzateken postura batean, agertuko ez litzateken modu batean, ez? Eta horra dago, esan ezela, dago deklarazio bat. Gero, mutila ez da mutila barruan dagoen reportaje batean agertzen da mutila da, Peripagirre eta Itu Bandakoa da. Eta Itu Bandakoa izatea ere guretzeko importantea zen, zeren eta jasuna egin bezala aldizkari zahar bat bazterrean utzi eta aldizkari berri bat esnatu dugu, eta sentimendua genukan etorkizuna oso hitz-gakoa izan zitekela, ez? Gure literatura etorkizunari begira, gure aldizkaria bezala etorkizunari begira, eta baita ere gure kultura, ez? Etorkizuna da denok biziko garen borratea, derrigor. Eta horre egotea, behi presentzialki eta kontzeptualki oso importantea da, ez? Ukitza pixka burua hor. Nik uste bai literatura eta bai kultura oso guztio gaudela oso ideologikoki bagaudela, ez da, teknologia berrietan, molde berrietan, bideoak eginez, webguneak eginez, Euskal Idatien elkartea behar ere webguneak behar ditu nahi du,
Eta bagaudela pixkat, esaten den bezala txip horretan, ez?